Bueno, gaurkoan jolastxo bat egingo dugu eta horretarako zahartzaro izango dugu gai nagusia. Zer iruditzen zaizue? Ondo! Zuentzako zer da zaharra? Noiz etzen da bat pertsona bat zaharra? Jubilatakon. Aitona monak gertzeienen, gerriko mina hasten zaienen, eta iruro gehi pasatzen joenen. Hoi da. Ea ba, orain, zuen aitona monekin zer ikusi duten galdera batzuk egingo izkizuegu. Ados? Ba! Galderin erantzune baiesku bada, pauso bat emango baurrea. Galderin erantzune ezesku bada, pauso bat atzea. Ulerture? Ba! Ba, egisa ganean hau nervioso momentu ontan, zua jala. Bueno, bizkat. Hasengo galare. Bai. Lehenengo galdera! Azken astean, bisitatu aldituzu ez zuen aitona monak? Ni bai. Bai, ikas. Bai, ekin bazkaldu ez. Ni bai. Eman pausua! Eira, dikizun suerte hau guk amonak ineun euro ikusten ga eta un euro ibiltzen gabeak inda. Bai, bai, egia esan lujo bada. Ba aldakizue zuen amonen lehenengo bi abizenak? Ni bakit. Fermin Azurkia, arroba arrena. Ba, ni bakarri badakit, Maria Belen imaz. Galdeten bark nahi azu. Bai, bai, galdetuko jo, galdetuko jo. Zuen aitonak zenbat urte dituen baldakizue? Ni bai. Amonak 71 eta aitonak 74 da. Urrengo galderi. Zuen aitona amonak txapaz batzuk dira? Har, txapa igual ez baina, pesatu eta txapa. Ontxe! Aztea kontatzen zerretu ez da isiltzen. Nire aitonak, oilaskoa akaudola esateko behar do egun ustie. Bos garrerarekin goaz! Badakizue zuen aitona monak nola ezagutu ziren? Ni kontako ziaten baino. Ideaike. Ba, ez dakeu ideeke nun ezautu zen aitona. Nik ez, tio, kizun lotxauket. Ja, nire bai. Aitona monek, puentin egin dezaketela uste duzue? Fijo, ez diela bizik atatzen hor. Nik uste amonak ez zola puentin ingo zatik, abioia bildure amateia. Nire amonek igual bihotzeko eken bat diola. Ba, doula utateako ziren, hankak hemen da buru hemen, o... Zuen aitona monei teknologiarekin laguntzen aldiozu, eh? Beharko da, txabal. Nik bai. Ez di moldatzen. Aitona monek piercingak eta tatuajeak izan ditzazkete? Nahi balin badue, nahi duen atxasko, eh? Nire geluk egingo. Euki bai, osea, alduela euki baino. Nire aitona eta amona piercingekin enitun imaginako. Nik ez, piura aukienakin. Nire aitonak beti esatu futbolariko ikusten baitu, tatuajek eta piercingek ez aimestu, tatuajea dela gorputza izkutatzea. Zuen aitona monen ogibidea zein den baldakizu, eh? Bai. Bakarrak ez. Zertan ikuen lana. Ni neurik baraiz. Bai, nik ebai. Ez neban ez autu, baina baratz. Txiki jau dia. Nire aitona lazkaukoa karrozero, jo, nire aitona batek. Basikamente ez dolan aiken inoiz. Ba, nire amona drogeri nitxe zon lan etxeko gauzak eta saltzen da aitona kamionero. Bale, 10. galderi. Aitona amonek bideojokoetan jolasten aldute? Nire amona guen ingrizan korrek atira zentzen. Ni neu asko apartia gatuko nintxan. Bai. Atzeatzen gatuko nintxan. Bai, bai, nizu bezala, bai, bai, baitare. Bueno, eta orain, oparitxo bezala, galdera ekstra bat daukagu. Zuen aitona monei, besarkadak ematea gustatzea zaizue. Hore. Bueno, ba, behatu zeitzuk etorri nintzen. Nire abona da? Nire dena, gude. Aitona mona. Aitona mona, zautzen. Nik uste toraitxe dezutela besarkada potolo bat emateko aukera. Guazen!
Nik uste eta itxena eta anan besarka dela... Obena. Bai. Opari obena. Amona, nik esan de puentin etzen nukela ingo. Ez da pentsature, eh? Ez emendakin nola ezautu ginen aitxona eta ni. Bai, iradi. Ezautu ginen tabernan. Ue, etortzen zan... Bona, amona, nahi. Una zuk persiña honu ningo zenun. Inunaz. Inunaz, zuturren ondo, betxuka zenun. Ez.